Kaixo, Agara. Kaixo. Arratsaldeon. Hemen ekarrizkiguzu zuen produktuak eta produktoien atzetik ikusten zaitugu, Ojale. Agara, arratsaldeon. Horrela hasi zen Dinagu, ezta? Lau emakume elkartu zineten, eta? Hori da, hasiera batean, lau emakume elkartu ginen espazio bat konpartitzeko. Eta hori santzen hasiera, baina konturatu ginen pixkat urriturago iritsi gintezkela. Eta gaur egun Dinaguren helburua da emakume sortzaileen erakusleio bat izatea, eta pixka bat kontsumoaren inguruan hausnarketa egitea. Eta hausnarketa horretatik sortu zen Dinagu, ezta? Hori da. Konturatu ginen azkenean sortzaileek ditugula bai kezka, bai traba berberak, naiz eta gauza ezberdinak egin azkenean ibilbidea antzekoa dela. Eta pentsatu genuen elkarrekin gehiago eta urrutirago iritsi gaitezkela. Askotan lehiakide bezala izaten dira saltzaileak, ez? Ni gehiago, zu gutxiago, elkartu. Hori da, eta gaina bereziki emakume gertatzen zaigun gauza bada, ez? Elkarren konpetentzia garela ikuste hori, eta pixkat horrekin hautsi nahi genuen, eta aizpatasuna edo eta elkarnana bultzatu. Hori da gure helburua, bai. Ez dakigu loturarik baduen, baina kamiseta hori adioz zuek egin duzue? Bai, hau elkarlanean sortutako kamiseta bada, ez Dinagurena, baina bai beste bi kiderekin, Edurne Kortabarria eta Ilazkililerekin sortutakoa. Zer esaten du? Ez daukat potota turutetarako. Bai. Ados, zoragarri. Ez genuen ongi irakurtzen, ezta? Gilearekin ez genuen ongi irakurtzen. Oso ongi. Zuze bagara bitxigilea zara. Hori da, bai, bitxigilea naiz, eta bereziki zilarra eta urrearekin lan egiten dut, bai. Eta noiztik, datorkizu zuri bitxigintzarako? Duela 10 bat urte edo hasi nintzen, bitxigintza teknikoko ikasketak egin nituen. Handik praktikak egin dituen Polonian, hemen ez baitzegoen aukerarik lan egiteko. Eta handik bueltan beste emakume batzuekin proiektu bat ere jarri nuen martxan, bi urtetako ibilbidea izan zuena. Eta hori bukatuen deren berriz ere ikastera itzuli nintzen, bitxigintza artistiko egin nuen, eta ordutik ja nire marka pertsonala daukat, Agara izena duena. Agara izena du zure markak, bitxigilea zara, Dinagun ez zarete denak bitxigileak. Zer motatako sortzailea zadete? Denetik, sormenetik abiatuta produktu ezberdinak egiten ditugun emakumea gea, osagarriak, moda, ilustrazioa, bitxigile gehiago ere badaude. Pixkakea emakumeak profesionalki honetara dedikatu nahi degunak. Bai. Eta beraz, denok elkarrekin, atzo gainera Azpeitian egin zenuten zuen lehenbiziko ekitaldi importante bat, ezta? Hori da. Nomadak kolektiboaren izenean, eta horiek izango dira atzoko irudiak. Hori da. Bai, Dinagutik azken 3 urte hauetan ekimen ezberdinak izan ditugu, pop-up dendak edo jarritak kendu egiten dira denda horietakoak, eta azkenengo proiektu hau Nomadak gaitun azoka ibiltearia da, Euskal Herriko txoko ezberdinak zeharkatu nahi dituen azoka, eta lehenengo geldilekua Azpeitin egin genuen atzo. Eta bertan, 20 emakume sortzaile elkartu ginen. Horre ikusi ditugu irudietan oso bitxi politak egiten dituzu. Esker. Ez dakit zer moduz joan zen, nolako harrera izan zuen azokak? Zoragarri, benetan pozik gaude, lehen ordutikan jende pila bat hurbildu zen, eta ez ingurukoa bakarrik, kanpotik ere espreski jende pila bat etorri zen. Azkenean, sortzaileok azkenengo urte honetan sare sozialetatik ezagutzen gaituzte, eta... hori. Hortxe. Oie, zer dira? Zer dira horiek? Oie, belartakoa dira. Belartakoa? Oiek eraztunak, justo gaur jantzita ditudanak. Bai, eta hori zoragarri, jende pila bat etorri zen, eta oso pozik gaude. Eta, Agara, ikustea eta erakustea ongi dago, baina erosi zuen jendeak edo saldu zenuten zerbait? Bai. Eta gainera guztiok saldu genula esan dezakegu. Jendea benetan etorri zen gure aldea postua egitera. Eta horrekin ere pozik gaude, bai. Ze ondo. Bai. Agian galdera potolo bat egin barrizu, baina zergatik emakumeak, zergatik Dinagun? Atzo justo egiten nuen sortzaile batekin, eta esaten zidan, deialdia emakumeentzako zuzendua ez balitz ere, emakumeak izango ginela, han geundenak. Esan nahi dana, azoketan emakumeak
gaude. Eta, bueno, eta ez da kasualitatea, ze askotan gure egoera ere nahiko prekarioa izaten da, eta konturatzen gara, beti ere beste gizarte esparruetan bezala, emakumea gaudela egoera horretan, ez? Eta lehen aipatu dudan kompetentziaren ideia horrekin amaitu nahi genuen baita ere, eta horixe da, helburua. Eta erostera ere emakumeak bakarrik gerturatu ziren, ala gizonezkoak ere joan ziren erostera? Denetik egon zan, emakume asko noski, egiten ditugun produktuak ere asko emakumeentzako, ez denak, baina denetik egon zan, baina esan dezakegu gehiengo emakumea izan zela bai. Eta sarrera aipatu dugun beste kontu gara Euskararena, Euskara ardatz du zuen proiektuak. Bai, sinesten dugulako txikitik, gure proiektuak txikiak direla, txikitik asko egin daitekela eta berdin ez, hizkuntza txiki batetik Euskaraz da Euskaratik merkatura ere atera gaitezkela, ez? Dirudi gaur egun merkatura ateratzeko, erdal hizkuntza bat erabili behar dezuela, edo urrutira iristeko askotan euskara ere bazterrean uzten dugula. Eta horri ere, buelta eman nahi dugu, eta guretzako gainera balio erantzi bada, gure nortasunaren parte da, eta... Zuk, zure bitxi dendan, edo zure proiektuan, baukazu erritualak izeneko ataltxo bat, ezta? Bai. Nola da hori, nola izaten da hori? Nik errituala deitzen dituzte horixe da, ez? Iraganetik orainerako erritual bat. Ze askok baitugu etxean amonak oparitutako edo aspaldia... Askotan ez dakigu ez da non dauzkagun ere, ez da? Ez dakigu non dauzkagun, ez dakigu zer egin, baina hortxe ditugu txoko batean horretan, ze benetan, ze badute balore bat, balore emozional bat, ez? Baina pena da benetan txoko batean egotea. Eta pixkat egiten dutena da, horiek eraldatu eta gaur egun pertsona horrek erabiliko lituzken bitxi bat egin. Orduan egiten duguna da, elkartzena ez pertsona horrekin, hitz egiten dugu, zer egin nahi duen, adosten dugu diseinu bat, gainera diseinua horrek ere normalean ere zentzu emozional bat izaten du. Hau da, pixka bat da, eskerrik asko, iragana eskertu, eta orainera ekarriko duen zerbait sortzea, oraineko momentu horretara. Eta orduan, diseinu egiten dugu, eta gero urre hori, normalean urrezko bitxiak izaten dira, urre hori funditu eta pieza berriak egiten ditu. Beste bitxi bat. Beste bitxi bat. Ekarri dituzu gaur bitxi batzuk, ez da hor ditugu? Bai. Belarritako batzuk? Bai. Zeintzu dira zureak hor daudenak, ez da? Agian hartu dezakezu zertxo bait edo ez dakit? Bai, bueno... Nahi baduzu hartu eta erakutsi? Bai, denetik, justu ekarri ditut, agian egunerokotasunerako zianak oso ze, baina bai, hau masusta izeneko bilduma da, bai, hau eraztuna, lepokoa eta hauek belarritakoak. Ze polita, Xabi, zuretzat belarritako ja? Bai. Ni dena probatzeko pres, maialen bakizu. Oso polita, oso politak. Bikain, oso politak.